Profesores y profesoras de la Ikastola Bilbaína Ikasbide, dando la bienvenida a la primavera, estación en la que hemos entrado este mediodía. El negua joan da desde Negua joan delako, hain zuzen Ikasbide ikastetxeko irakasleek bideoklip hau egin dute. Bakoitzak bere etxetik ikasle guzti eskainitako oparia da konfinamendu honen aurrean alaitasuna zabaltzeko asmoz.